Kaixo, orain botatzea goazen reportaje hau, dago dana eginaz, Super 8 deitzen zaion sisteman. Txapeldunak segundo eta bidezimakin. Eta ara hemen jaian izan zen tanda de honor deritzaiona. Hemen bigarren izan zen Zumaia, lehenbizi Kaiku. Zumaian denbora izan zen 18 minutu 53 segundo eta 2 hamarreko. Eta hemen beste argazki berriak. Hauek dira Donostian, Kontxan, irailak 6 izan zen klasifikatoioa. Eta hemen gaude bigarrengo jaian, hau da irailak 13. Hemen eman ginen berriro ere gure esperantza guztiak. Hemen gaude geure txaranga aurrian degula. Baina, ia buelta guztia lehenbizi egin da gero, bigarren gelditu ginen. Hau da, 20 minutu 16 segundorekin eta 4 hamarreko. Hemen, kanpora guazenian ikusten dugu bezala lehenbizi dijoa Zumaia. Eskuak buruetara eta beste urte bat izango dela pentsatu eta aurrera.
Ara hemen beste argazki berriak. Eta 1981 irabazitako banderak Saltenbora eman eta bedeinkatuak izan ziren. Eta berriro ere arraunak. Hemen gaude 1982 urtean, irailak 12. Bigarrengo jaia. Hemen ere aleginak egin eta bigarren gelditu zen Zumaia. 20 minutu, 50 segundo eta 2 hamarrekoerekin. Hau da, Zumaian tanda lehenbizi Kaiku. Eta hor, buelta ematen, Ziabogai, bigarren Zumaia.
esperantza ez dela galdu ber, eta 1983ko laga gendun. Baina dakitu zenez, ura suspenditua izan zen. Hemen gaude, zubi txikien. 1983, maiatzak 15. Oso egun handia Zumaiarentzako. Gure aitona amonak datoz hemen autobusean Madriden abeslarien txapelketa irabazita. Eta bezaldetik arraunlariak Bazeletan Espainiko txapelketa irabazita. Txapelketa hau izan zen San Pedron, eta beren denbora izan zen 8 minutu, 2 segundo eta 10 bat. Makina bat txalo jasoaz, Zumaiako kaleak pasa eta udaletxea joan ginen. Deut Tito bere banderakin. Alkate jauna, jubilatuen lehendakaria eta abeslarien zuzendaria Valenti Manderola.
bat txalo jaso zituzten, bai aitona amonak eta bai gure arraunlariak. Eta urte honetan ez gendun esperantzik galtzen, eta hemen gaude berriz ere zubi txikien. Baino beste txapelketa bat, berriz ere Espainikoa, eta hau da trainerietan. Bera, jolastu zen uztailaren 17an Zarautzen, eta Zumaian denbora izan zen 14 minutu, 52 segundo eta 4:10. Bai 1983 eta 84 Zumaiak egin duen marka, inork ez du borratuko. Lezake berdintzia, baina ez borratzea. Hau da, 3 txapelketak irabaztea. Eta leno esan dugun bezala, Donostikoa irabazi gabe gelditu zen jolastu etzalako. Zer gertatuko ote zen? Inork arrauna eta arraunlauriak maite baldin baditu, hauxe da, Pakita. Gora Pakita, gora Zumaia. Txalupa gainean bira egin, Ontzialaga eta gero udaletxera. Konturatzeako iluna barra geurekin gendun. Argazki hauek nahiko eskasa maragatzen zeuden.
milaka arraunak elkar jotzen, izerditan dira galtzen, urrengoan laguno, garaipen zuekin, urrengoan laguno, garaipen zuekin. Agur zoriona irabazleari, itxasoa ez da agortuko oraindikan,
llevo en el alma. Desde que vi tu belleza y gracia sin par, quiero cantar por todos los rincones mi admiración por la perla del mar. Y al pasear por tus montes y playas soy, y contemplar tu bahía ideal, creí estar en un mundo de mis sueños, la conjunción de la tierra y el mar. San Sebastián, solo hay uno en el mundo, sitio ideal para amar y soñar. Y al pasear por tus montes y playas soy, y contemplar. Hemen gaude Aita Mari auzetegi aurrean, gure txapeldunen zai. Donostiko bandera irabazi ondoren, Orioko Oliden jatetxean bazkaldu eta gero, Zumaiako herriak eman zion sarrera, hauxe izan zen.
baina orduan nik irakurri den tokitan dabar, Zumaiarrak oso guztua ziren. Ila egun urte pasata gero, joatan urtian ezate gendu bezala, itxasontzian, ur gainean irabazitako bandera karri dugu! Gainare eta honekin bukatzean egoa, eskerrak eman biharrean gaude Donostiko estropako antolatzaileari. Danok egunkarietan irakurriko zetuen bezala, aurten sekula baino ere ikurriña handiago jarri dute. Eta hori zer gaitikan, basak egitelako Zumaiarra joatan urtean hemen behar zuela ikurriña urama, eta haren ordaina oain emana izan. Eskerra bukatzeko zuen danon izenean arraunlariai. Eta nola ez Zumaiko herri guztiari. Berak esan duten hitza, berak zuten asmoa, berak jarri duten alegin guztiakin, bete dute. Orain, gu gaude berak izorretan. Eta zuen danon aurrean, agindu bat botatzea dikoa eta aginduak oso zailek izaten dira betetzea. Bandera honek, hemen daukazaten arraunlari guztiak ekarri dute. Baina ez zinaztu gauzko nire hitz kaskarra hauetan, ez zinaztu Zumaiko arrauna gora, baino gora jasotzen ibili dira guztiai. Lehen aipatu dute bezala, iak izaldi bat juntan lehizipatik Zumaiarrak kantxan ertzen dutela. Arrazkeo, izan dira hainbat eta hainbat patroi, hainbat eta hainbat arraunlari. Eta haiek nola ez, danok goguan kontzi behar dugu. Haupa Zumaiko lehengo eta oraingo arraunlariak!
pozik? Bai, oso pozik, baina handia da, baina uste baina egerezko, portatik izatea. Gero askotan ezan da, ia zer gertatuko da klausureko. Jarraituko du, ez du jarraituko, zer esan dezakezu zuk horretaz? Ba, ni tan etortzenean jarraituko, uste etorreko bat ikutuko, ni egungo bandik ez dut erretietzeko, eta hori ikutuko. Orduan argi dago. Oso pozino. Zer esan daiteko bako momentu batean? Ni osoko lana dela, urte askotako lana dela. Urte osoko gara ez da, urte askotako lan asko iten, gero Arturo taldeatzeko, eta saiatu izan den, baina hartzen guztia oso ona izan da, eta ondo portatzeko mutilak eta aguatzeko. Eta hemendik aurrean zer gertatuko da? Zulaneko guztiak aurrean jarraituko du, batzuk guztia lagako dute, zote dute lagako, zer izan dezakezu horretan? Bueno, nik uste danak zeitztore gehiena zegoela, eta nik uste molatiko dela duten urtiene, eta, bueno, molatu barri ez da saiatu, azken ez egunez egon atatzen. Horren aldean, suerta dela, ez? Ba, hori izan lege, nik uste festa montatu dela horretik, historian zer horren dela urte asko hasi zen Zubaia arrapuntuta. Esan daiteke hala ere aurtengoa izan dela zalantzarik gabe urterik onena, ez? Bai, aurtengoa da ugari egin duzu. Hala ere oraingo gazteak, urte askotan zehar lan asko egin duzu ez. Hala ere oraingo gazteak lortu dute hemengo momenturik onena, eta pozik? Hau egobiak. Berpatu egobiak, eta... Baina ezin dira zuek orain dela urte asko egindako lanak, ez da? Orain dela urte asko zuek egin dituzuen lanak ezin direla momentu hauetan asko egin dugu lana, baina orduko perpatik ez, ez dut horrein bezala began, txalupetan da, raunetan da dani, eta